Kaixo, Txorin eta Rock, Zigor Iturrita, Patrizia Biteli, Bierrez da Goxo, eta Barikua. Berez, ostiraletan, beti katzatzu dugu, ostiral bisitari honetan, hori, bisiten dako errezetak. Eta bisitei, ze gustatzen jaken pila bat? Kroketak. Pizza. Kroketak bai, eta pata tortilla, eta pila gauza dauz gustatzen dienak, mundu osoi gustatzen jakonak, baina egisa da, badabla zehose unibertsala pizzan. Bai, umeek batez ere, umeak etortzen badiretzean, niri etortzen dira gure seme alaben lagunak etxera, eta etortzen direnean, zen egin duzue? Pizza, bale, nik pizza guk egiten dugu etxean orea, eta pizza jartzen dugu, dana etxean egin dagoa. Gaurkoa bebai, guk egin bidugu orea, apurtxo bat desberdina, ez nia jarriko txau, eta hau plantxan egingo dugu, beraz, labia espadaukatzue, lasai, pizza hoiteko aukera aukiko zuela. Oso, ondo? Zuk zein bezu? Nik alesek eskatu zian, barazki jaleen dako zerbait egiteko, eta brokoliarekin ingo dizuet errezeta bat, baratxuri saltza batekin, baina Asia aldera botako dugu, Zurik usatakatzu, bizitak etorti etxera da, ez bultatzi gainoz. Ez, ze badaude jende artean barazki jalea daudela, eta gaur, aukera barazki jalea mango. Zirikatzen abien, zigorak zirikatu dauen bezala, ze alesek ez dut ustenik, hau eskatuko zanik, baina, nire errezeteak ondakotzot holan joango da. Ura eta esnia apur bat berotuko eta legamia bertan desegingo. Gero azukria, gatza, olixua eta irina bota, 2 minutuz dena nahasi eta ordu erdiz egoten utzi. 4 bolatxetan zatituko eta beste 5-10 minutuz egoten utziko, bitxartean barrengorrixak xaflatan ebakita berakatzatal batekin batera erregosiko itxugu, ingo beste betegarri bate bai, eta gero orego alatxo bakoitza arrabola batekin zabalduko, sartagin batera eraman, 3 minututan kosinatzeko, alde batetik ina dauenean buelta emangotzau eta tomatia, gazta, egalusia, barrengorrixak eta oreganoa botako zau. Beste 2 minutu itxoingo, eta gero labeko paper baten gainien jarri, bildu, eta grua kebab bat izango bazan bezala, zerbitzatu. Hau zer da, orduan, ez dakit, kanpinean ero gaudenean, bisita jasotzen badugu egiteko pizza, ez? Laberik, labeko pizza, ez? Aukera bat, ondo, bela? Ez, kanpinean bez, hau jendiak ez daukala labietxian, Nork? Edo estropeauta daukala. Ero sartaiak ordetzeko erabiltzen duela bakarrik, eta uste duela, dala, sartaien armairua. Hori eso, ero, freskera moduan. Nire lagumatek freskera moduan erabiltzen du. Hau da, janaria janda ero, zuaerakinak, usten ditu gordetzen ditu labean, eta ez dakit ni labeak zer daukan, nolako sisteman bat ostekua ero, baina antxe gordetzen ditu. Adibidez, Julenek Juan Sanurtean, zebentxe etxe berri xadaka, baina Juan Sanurtean ez daukan laberik. Eta orduan aurten badauka, labia, beraz, itzel. Baina gaur egun, airfryerran aukerarekin eta hori egia da, labea ez daukatenak edo, horako gailu batero, labe moduan erabili aldan gailu batero izaten dutela. Normalean, egongo da, jente ez daukana, noski. Hemen beti esaten dutzu egu, oreakiteko, legami freskoa disolbatzeko temperatura konkretu baten egon bidala, berez ezaten dago, 17-40 gradu bitartean, baina hori korputzan, listuen eta gorputzan temperaturan. Horretarako, ura eta esnia erabili bidegunez, ura apurtxoa berotu dugu, baina berotu da, igual nahi baino gehixau, ura hotzauki, honekin nasi, eta honen temperatura bai izango dela, bie duguna. Oso, no? Eta bertan, disolbatuko dugu legamia. Niri, bisitakin, pasaten gatena, azken aldixan, beti aukitze ditut, oreak, pizzanak, enya, eta goixian itxe ditut, edo aurreko egunean, edo bestela isos gaiuan aukitze ditut, eta goixian akordau eta atara, ze beti pentsatzen dut, zure lagunak onbidatzen badituzu baskaltzera. Bai. Eta egoten bazara gero, mai jokoren bat edo itxen, kopatxoren bat edaten, nusa itxen gatzu atzaldia. Eta beratzirak eta ondoekan jende hori ez da joan. Eta orduan, hola taratzen zu pizza bat, da geratzen zara. Bai, Bai. Eta hori kroketa batzuekin? Kroketa batzuekin, baina pizza gustatzen da, eta egisa da, labian itxen da holan segitxuen, horia daukotzu lain ja. Ze kroketak igual, frigitzen ibili bezala. Baina askarra hoien dira. Labea berotzen da milarren, esan, kroketak askarra hodi, kroketak izoz gaioan izan adituzu pilo. Kroketak hasiran kroketa, ontxe bai kroketa. Bagit, zuetorten zaren etxera, kroketak ingotzen da? Mesedez, onjoanak, bale? Aukeran, edo Bale, barkatu bai. Bai, eskatzen hasi eskero, kroketak onjoanak. 230 gramo indaririn. Bai? Hemen botako zau, bai gatza, eta bai azukre apurtxo bat. Bale? Olixo txorrota bat, koiarakada bat izango bazan bezala, urakin, eta ontxe joango gara,
Nasten da. Bitu, nik esnea ura bai, baina esnea egia esan pizza oreari inoiz ez diote botatzen. Eta kroketak? Kroketak bai, batzutan hartu eta gore etortzen naiz eta esneakin ikan ditut. Baina, bueno, kroketak saldarekin egin izan ditut eta oso goxua dira, oiasko salda on bat hartu eta gero rus bat egiten duzu, azkenean gero bexamela ingo bazen un modu, baina esnea bota beharrean salda botatzen diozu eta bilarrua erara iteko ero zoragarria da. Esaten hauen kroketak pizza gainean. Ez, baina, bueno, pizza bereziak ekarri dizkizut. Bai? Bai. Bota ze txerrikeri, esan ez da zonen. Ez, bueno, hortan Kanadan neko artistak omen dira, txerrikeriak egiten, eta badaukate bat sushi pizza deitzen diotela. Sushi pizza? Sushi pizza. Hau hartzen dute sushi arroza, egosten duze sushi arroza, gero botatzen diote nasketa hori azukrea, arroz ospina eta gatzarena, nasten dute dana, hori bakizu itxaskor geratzen dela, eta egiten dute, zapaltzen dute pizza baten tamainoa eman da moduan, zapal eta trinko usten dute. Oskailuan pare bat ordu, ero izosgailuan ordu erdi sartu, eta gero aukeraz berdina daude. Hartu eta inaldozu, irinetik, arrautzatik eta pankotik pasau, eta gero frijitu, hori izango zen oinarria eta gero pizzaren gainerako osagai guztia gainean jarri, normalean izaten dira da, gainean jarrita daukatu honentzako, izan behar da. Izokina, aguakatea eta gero wasabi eta olakoa botatzen izkiote eta soja saltza ere bai. Beste aukera bada, labean sartu eta frijitu labean air fryer batean ero olio pixka batekin, ero labean olio pixka batekin oinarri trinko horri txigortu pixka bat, eta gero berdina, gainean pizza bati jarriko den nizkion osai ezberdinak, eta gero beste eta aurkitu dut, non egiten duten pizza hore bat, zu egiten nahi izan modukoa, eta gero gainean sushi atala jartzen dizkioten. Oso ondo. Behin egin da dagoenean, aurkezten dute, hartu olakon makiak eta borobilak eta daudenak, horrelako batzuk jarrita. Baina, bueno, originala, benetakoan, asmatutakoa, da izango zen arrozarekin, orduan, bazeliako batero etxera etortzen bazaizu, alde hortatik, balio digu. Pizza deitu aldan, guk hori antzerakoa egin gau entxorienen, baina holan esati txikitxotan, arroza egin, holan kompaktatu, gero frijitu, eta gero gainen hori ingauen. Horrei pizza deitzia, ez da. Hombre, ez, baita indugu hemen hori nola da, brokolia ero asaloria txiki inda. Baita arroza deitu. Hartu eta arrotzarekin erolan da oinarri bat iten da, eta gero gainean berdina. Pizzana. Pizzan oinarria, ez pizzan oinarria, baina kasu honetan, barazki jalen da, beste ere izango zen, baina oinarria izan da brokoliarekin ero asalaurekin. Txiki arrotzarekin, irin pixatekin ero nazten da, eta gero hori kozinatu iten du, talako oinarri bat daukazu, eta berdina, gainean jartzen diezu, tomatea, mozzarella, ero nahi dituzun. Gero, hau gustatzen zait, horre egiten dute, pizza berezita zari gara hor, Katalunian beste bat, dala, pizza oinarri bat, eta gero, romesko saltza, eta kalzotzak. Habitu. Kalzotzakin, horre dira hori bakizue, kipula, xamur, porru, erdi, horre bien arteko nasket hori, erreta egiten dutela, hoiekin badukate beste bat, eta gero, zein da, Brasilen egiten duten pizza gozoa. Ordan da, pizza oinarri bat, eta gero, txokolate eta ur krema gainean, eta gero anana talak eta horrela. Hori Brasilen da tipikoa. Hori Brasilekoa da tipikoa, eta gero Japonian badukate beste bat, zein estia botatzen dioten, eta hau niri hau... Ez da egin nezen probeta. Badago beste bat, hor Korean, Ego Korean egiten dute bat, dala. Oinarria, pizzan oinarria, galleta oinarri bat izango esan moduan, galletarenekin egin da, eta gainean jartzen zaizkion topinak, gero gehigarriak, gaziak. Tomatea gazta eta pizza bat izango basan bezala, baina galleta batekin? Baina galleta bat azpian. Gazigoz, hau da, sukaldaritza, fusioa, etorkizuna. Pizza, Italian esango zuten moduan hau ikusita gero. Que necesitate. Que necesitate. Bueno, horrekin, eta Kanada aipatuta, nik jungo naiz beste klasiko handi batera. Ananakin egindako pizza. Hau Kanadako greziar imigrante batzuk asmatu zuten. Trapotxo bat pasako. Bai, dira Panopoulos anaia. Panopoulos anaiak asmatu zuten,
Ba, bueno, hartu otu zitzaien pizza bati ananasatia botatzea gainetik. Ze ideia ona, Ze ona. Eta, bueno, kontuara, duela mende erdi, eta gaur arte iraundu, ez? Bueno, ba, badago jatetxe bat hor, Norfolken, pizza lupa izaneko jatetxe bat, eta bertako jabeari eta sukaldariek gorrotu dute hawaiar pizza. Hau da, anana daukana, piña daukana. Eta, baina, ze gertatu, eta ez daukaten kartan, bai. Eta bezeroek eskatu egiten zuten. Bai, lasai. Jarriko dugu kartan. Jarri dute kartan. 120 euro. Benetan? Kartan dago. Nahi dozu anana pizza bajan? 120 euro. Gaina esate izute, ez da anana ekologikoa erabiltzen dugula tomate. Ez. Da, betiko tomatea, ananak konserbakoak. Ez dugulako nahi zerbitzatzea. Ez dugu nahi inok eskatzea. Hori bai, gaina karta jartzi zu. Jake hau aukeratu zuen, eskatu zazu txampanarekin. Etorri zaitez gora. Hori idatzita bazpian. Gustatzen zaite estrategia moduan. Ideia ona bada, zuk hori espadozun nahi emotia, ez? Nik alatabe, gauza bat esangotzat. Beti da nik izan da oso, ez dakit, tipikua, ba hori esatia, eske ananakin pizza, ez da pizza, ez dakiz, nik behin proba nagoen, ez dakit hemen izan zen edo behin, enaz eskatzekoa. Baina behin, lagun batek eskatu zaben, da proba nagoen. Eta badago jente eskatzen duela. Osa, nik uste nuen hori dala holan. Histori, baina benetan dago jende. Eta nik esan nahen babitu, ez da guain txarto. Ja. Nik oraindik ez dut eskatu, eta ez da inoiz dastatu duan. Eingo? Txorieneko azkenen gurrerako. Baina hori sartu aldugu, azte azkenetan. 50 urte dauzka. Gutxienez. Orduan ja sartu alda errezeta tradizionaletan, ez? Betiko errezetak, bueno, Kanada aldera junda. Egoten bada pizzan komisio bat hemen. Bixok salatuta, atarako gara. Gente, a ver, argi dagoena da, kartetan dago, eta egiera juten bazaete edozein, eta guk Italian ezautu du, Frantzian ikusi dugu, munduko edozein tokitan, pizzeri batera juten bazara, pizza hawaiarra badaukate. Hori bai. Orduan, hor badago, eskatzen dutenan seinale. Egia da, bueno, berezitasun moduan da, anana jartzen diotela, ez? Ez da beste, orduan, anana lata bat eukitean noizean behin. Eta urdai ezpiko egozia. Baina urdai ezpiko egozia, beste pizza batzuk eramaten dute. Osa, nahi dut esan, beste pizzekin ezberdina daukana da, anana daukala, ez? Orduan, anana lata bat izatea jatetxean, bueno, berdin zaizu, ez? Gero dauz, ez dakitzuk ze pentsatu duzu honena, ez? Italiar batzuk, hawaiana pizza hori eskatzen bozu, gehiago korokotzuela eta batzuk ez dutzuela behatarako. Eta hori, pasako nahi indala gutxi, ez dut esango nun, arrasteko jatetxe baten, nire koñatiai. Eta behar jantzen, ogitarteko bat eskatzera. Eta, ez, koñatien, kuadrieko bati. Eta, esan zaren, atarako estazu, bokai honei, asmatzera noi, atarako estazu, tipulakin eta piperberdiakin bebai. Imagina, bakarrik gazta eta irubiarra zaukala. Eta, sukaldari atara santa, ez ditxu aldaketarik iten, gaina horrekin bokaioa, osea, espajatzu gustatzen, hori gero zure kulpia izango da. Eta tipio lan gau, lotzatu esan zaren, bueno, noia eskatzera. Orokorrien normal nolakoak. Ez dakit, baina berdin da, ez? Ja, ez dakit, zuri ez? Ni berdin izango jaten. Baina espaldin bada, direla horako plater kombinatu batzu, ja prestatua direla, bakarrik sartu, berotu eta jatari bar duela. Egisa da, batzuk erresteko eta aldera, jatetxietan ez dituztela gehigarririk eta onartzen. Ja, nik ulertzen dut, eta segun ze jatetxeetan, esate, tope lepo gabetza, berez ja, dire moduan ateratzeko, koste egiten zaigu, etartzen badizu, bueno, hau da, kipula eta tomate gabe. Beste honi ez bota, ez da gizet, beste honi, bada beste buruko min bat gehiago, ez? Orduan, ez da egit. Kafietan lehen bebai egoten zan, ez? Lehen errexia zan, bi kafesne eta bat utxa. Lehen zan, ebakia, kafesnea eta utza. Ointz, zema da, amerikanoa. Ebakia horrek, geigero. Esnez berdinekin, geigero azukria, geigero sakarina, geigero estebia, geigero ez dakizer. Esne kondentsatua, gero bomboia ez dakizer, beste kakaua, esne gaina, ostra. Eta presioetan bena baritzen da, batzuk horre, euro, bueno, zenbatean da baki bat gaur egun, euro 50, gutxienez. Ero utza izango da igual. Hortik, 3-4 euro talaino juna zara. Bai.
Bueno, gu gazta badaukagu, ez? Gazta, bitu, gazta kontuak... Gazta badau, bai. Gazta kontuekin atorkizuek aur. Mozzarella da. Oso ondo. Euneko mozzarella koipea behiana izan da, 110 inguru edo. Gaztak badakizu azkenean, bueno, Euskal Herrian tradizio handia badaukagu gaztana, baina gaztak koipea badaukat, eta desente batzuk gainera, ez? Hor daude, gazta freskoak, bataz beste 115 izan aldutena, baina onduak izan aldute bataz beste 140 ero koipea. Bai, bauke. Baina, koipe, esan dezagun, ez onak, saturatuak, dira, ordan, bueno, ona da, kaltzio eta ematen digu, eta beste, baina neurrian jan behar dan zerbait da, ez? Gero, koipe gutxira eroa joan da, hemen Euskal Herrian gaztan bera izango denuke, hor Italiakoa izango zen, ricota ere izango zen, eta horiek 1,2-4 artean ibiltzen dira, ez? Horre ja, bai izango zian, proteinak eta kaltzioa eta gehiago, eta koipe gutxi. Nik ikarrizu zerrenda bat, koipe gehien dauzkaten gazte. Gehien? Gazta urdinen bat edo izango da, ez? Ez? Ez da urruti jun behar, Osa, hemendik urbil dago? Oso! Iria Zabala? Iria Zabalak deuka 155 baino gehiago dauka. Ostras. Izan... Osa, ia erdia, gantza da. Bai. Gero mantxegoa daukago. Bai? Hau ardi esnean baita. Eta honek gutxienez 130 eukin behar du. 155ean ero ibiltzen da normalean, baina 150 eraino iritsia da. Eta eroia besteak, hor daukau txedarrak. Txedarra dauka 153ko koipea. Eta hauetan, kaloria normalian 100 gramoko 400 kalori inguru ibiltzen dira. Gazta hauek gehienak. Gero, hauntz gaztak 155 baino gehiago doka, baina bada digestioagoa, ze kaseina gutxiago dauka eta laktosa gutxiago dauka. Baina gantz piloa daukate baita hauntzanak. Ementalak, 111, eta hauek danak hiltzen dira, hori 400 da piku kaloria 100 gramo inguru du. Inguru, gutxi gora bera. Eta hauek gainera da, adira gaztak, asko txedar eta olakoak identifikatzitu, gruyer eta hauek oso ondo urtzen direnak. Orduan, azpian ez dira gaztako lan normalean gazta moduan bakarrik jaten duguna. Azpian izango dute pizza hore bat, ero azpian izango dute gainerretako beste zerbait. Hau da, kalori gehigarriak. Eskatzen dugunean pizza bat. Pentsatzen dugu igual, 3 pizza izango dala holan kalorikoena, baina gero igual 4 gazta... 4 gazta gehiago. Eskatzen badugu, horrek gantzetan eta... Bai, eta lehen gazta urdinak eta ipatu dituzula, gorgonzola eta olako gazta urdinak, 130 inguruan dabiltza, koipea. Hau, besteak gehiago dauzkate, gure hemengo ardi esneakin eta indakoak, ez? Orduan, bueno, badaukate, argi dago, bueno, espaldin badaukazu, kolesterolarekin, ero koipearekin olako arazo bat, printzipioz, neurrian janda arazorik ez dagoela. Baina bada gauza bat, neurrian jan behar da, kontutan izan da, bueno, koipe asko dauzkatena. Eta, bueno, esain koipe osasuntxuak esan dezago, baina, mesedez, bintzat Iria Zabala, eta hemengo gaztak eta jarraitu jaten, neurrian, beti esaten dugu moduan, eta, bueno, harik eta fisiko pixka batin. Hori da, bien kombinazioa. Nik adiz pizza honeitarako, hasieran betegarri bat bakarrik egin hauen, eta esan hau, arrengorri apurtxo batzuk, eta egalusia. Lan gustatzen jat. Baina gero hor, txorineko frigorifikoan ibili, kuskuseatzen ibili naz, eta betxu, azte honetan, sobra jaku pipar berdia, dauko tipula bebai, aragixatu apurtxo bat, orduan, ingo itxugu bi betegarri ez. Ze pizzak hori dauka ona, zuk aldozula, edo ze gauza dauki, eta betegarri bat izan aldala. Nilagun batek itxen zauen pizza bat, ni bakarrik pertsona horre ikusi hotzat, ja ez da laguna, baina ez pizzagatik. Eta iten zen, oiaskoa kurri edara, pizza. Ondo, lehenengo iten zauen, aprobetxatzen zauen, oiaskoa kurri edara iten zauen nian. Saltzan iten zauen oiaskoa eta gero gainetik mamurtzen zion. Hori da, gehiago iten zauen, lehenengo jaten zen, lehenengo egunean edo, igual arrozakin.
Eta oinarri moduan, zein jartzen zion, tomatea, saltza, bera, saltza eta guzti, oi askoa. Osa, jartzen zaren, kurri saltza, eta gero oi asko lan puxketetan, gazta apurtxoa gainetik, eta hori zaren pizza bezala. Berez, bueno, interesantia. Osa, onartzen dauela, danetatik onartzen dauela. Ostra, lehen egon gara ipatzen, zein, hau, anana pizza ero ezaigula, ni bai gastatu dudana bat, eta gero eta gutxeo gaina gustatzen zait, da, hau, barbakoa erako pizza. Gozoak izaten dira. Bai, gozo ikutua, ze botaten diete, saltza, barbakoa saltza, saltzen, potoan saltzen duten hauetakoa, eta dauka hori, azukre, kantiade pila bat, gozo, zaporea, desente dauka, eta oso artifiziala, eta egia da, gaztei eta umek, esate izu, nire etxera etortzen dienen ekin da laguna gero inoiz, hori eskatzea hori eskatzea zue. Esate, zen pizza nahi duzue, barbakoa, zen pizza nahi duzue, barbakoa, zen pizza nahi duzuen, daukazue tomatearekin, gaztarekin, urdai espiko egozia, irugiarra. Jo, nik geixau esango nauen, karo, nire ez jakintasunetik, umiek, edo bentsat guri igual umetan geixen gustatzen dakuna, karo, igual barbakoak eta etzien egoten, geixen izaten ziren urdai espiko egozia. Hori deni gustatzen zaila, hori badakin esaten barrengorriak eta urdai espiko egozia. Gure etxian da gaztaia, barrengorriak eta tomatea. Bai, ez? Osea, barrengorriak urdai espiko egozia eta tomatea. Tomatea gazta eta urdai espikoa. Hori da klasikoena. Inoiz oliban batzuk gainean jarri aldizkego. Barrengorriak gero piperrero jatzen badia, bueno, hola, noizean tartekatuta, bate hon bat jango dute. Baina beste, eta denei ume guzti hori gustatzen zaila. Eta gero, italiarrek, iten daue, pizza berez dan bezala, iten daue, lehengo tomatia jarri, gazta eta osagaiak gainean. Baina nik noiz baiten jatetxen baten eta ikusi izan dut, hau, pizza sorpresa edo, hori osagai danak jarri, hau da, urdai espikoa tomatean gainean, hori getxoko lako etxera eta eromata dut zuenak janarixata, olako baten itxen daue, osagai danak jarri, gero gazta gainetik, ez dakit, euren estiloa da, eta hola nahi dituzte. Urdai espiko eta barrengorriak, eta gainetik gazta geruza. Baitxo. Egia da, pizza mundua dela, talo ore batekin ero inalditu pizzak ere nahi izan ezkero. Euskal pizza. Bai, aukera pila daude. Hemen oihartzunen badago bat, oso talo ero pizza ona euskatela, eta bat tartean olako zeo zer uste zala. Eta, herri guztietan daude. Eta ni lagunek eta esate, zenbat pizzeria dago. Hombre, egia esan, pizzeria bat montatzea ez da oso zaila. Nire dut esan, ez zara sukaldari izan behar, pizzak egiteko. Gero, etekina oso interesgarria da. Bai. Ekonomikoa, oso interesgarria. Gero Patrik esan duena alde hori ere badago, ez? Nahi du esan, jente orokorrean gehienei pizza gustatzen zaizki, orduan badakizu, herri hortan, zure pizza denda hori da, jatetxea bakarra baldin bada, bezeroak izango dituzula, ez baduz oso gaizki egiten, eta, etxera eramateko aukera dagoela, eta ez duzula behar sukaldaritza lantalde erraldoi bat. Orduan, alde hortatik, horretik du da inbeste. Pizzeriak pila bada. Bai, badauz. Errezeta, nola doa? Errezeta, bigarren hori betegarri xai, jarriko zau, etxetik daukaguna, osea, sobrau bajatzu, oi asko errea apurtxo bat, oi asko erre hori, sobrau bajatzu, ez dakit, aguakate bat, hori da, pizzak onatzen dauen, dana, isokinketua, barrura. Aguakatea, entzala, aldameni. Aguakatea eta isokinketua, pizza hau, berezixa izango danez, nik onartzen dut. Eta, ez ebez, aragi xeatua jarriko, utziko, hau, apurtxo bako sinatzen, eta segitxuan bueltan izango gara, segi hau hasi ingo da, eta honekin ja, hasiko gara bolatxuak itxen, lusatzen arrabola batekin, eta plantxan itxen. Ia zelan agertzen dien, gero, zigor, hemen txaukat, labeko papera, ze intentzioa izango da, hemen biltzia borobiak, biltzia eta gero erditik mostia. Hola. Labeko papera gastatu behar diazu hortarako? Guinez batekin ezin du inore? Ontsa gatoz. Hori honek ja gorputza hartu dau, eta hau lau bolotxotan eingo. Denbora ukitzen badazu, lau bola horrek gero altzatzen aldoi alditxu gutzi, 5-10 minutu, baina, bestela be, holan,
Perfecto. Eta hor, Napoles aldian, itxen daue, nik uste txorien egin jogula pizza frigitua. Bestela ingot, Bai, Bueno, behitxukot, gure hemeroteka maita. Talo frigitu egin ditugu, orduan pentsa. Agian, ez da ire, neiz, hola, eunekoen ezin dizut esan. Bueno, ikusikot, eta bestela ekarriko itxu, zeneri asko gustatzen pizza frigitua, baina egisa da, etxian, ez daukatela ohiturarik itxeko. Eta izango zen, orea, frigitu, eta hau plantxan izango zen. Vale, oso. Berez, holako lau bolatxo, lusatzen da, hori? Olio gabe, ez plantxan, ez? Nik olixo apurtxoa botako zut, saporetxo bat azteko. Bueno, berez, ez dakit beharko luken, plantxan egiten badugu, ez duzetan behar, ezer labean jartzen dugunean, ez dugu azpien ezer jartzen. Tortita mexikarrak eta berez be, ez jake olixoa bota bi, baina nik oitxuia daukat eta ez dakit gustatzen gero zelan geratzen da. Bueno, hemen, behin baino gehiagotan, aipatu izan dut, alen, Patri komentatu dut, zetorren naizela irratian entzuten, badao Katalunian dietista, nutrizionista ezagun bat, eta hemen askotan aipatzen dugu, ez? Bueno, ariketa askotan itzaiten dugu, kirola inen behar da, ez da izer, eta ibiltzearekin honeikoa da. Honek, emakume honek defendatu gaina, adin batetik aurrera, pizkat gehiago behar da. Hau da, muskulua landu inbar dela, adin batetik galtzen hasten gara, eta bera, bai, eskatzen ari dira, borrokan ari dira, geriatrikoetan, ero, jente nagusiaren olako zentroetan, egoitzetan, jartzea lan espezifikoan non. Ariketa, ja, intensoagoa inbar dan, eta ez dut esan nahi horri izarri paketan. Pixu altzatuta? Pisuarekin, bakoitzari bere moldatuta, beretzako, ez da, kilo bateko pesa txikiekin ero, zerbait errepetitiboa hartu eta, venga, 20 aldeko, eta, bueno, hori hasi iran, noski, ikasten hasiko dira, pixkanaka, baina jende pila bat, egoten dana ezin dala altzatu ere, muskularki lan pixkat egingo balukete, ziur, obera egingo zutela, eta hori da, lanketa, indarre lanketa sartu behar dela. Beti aldala profesional baten eskuetan noski, eta holakoak gaur egun, udal polikiroldegietan da beti dauzkau bertako langileak zein gomendatu aldiguten, pasearik eta komeniak zeizkigun, eta zua joan altzate, eta haizu ez, ninta bakarrik osasuntxu gote. Ni nahi dut ondo egon, ez dut nahi bihar ez dakize kompetizioen, ez dakiz. Horrek iten dau, ariketa funtzionalak, ez? Azkenean, errekauak, altzau, eta eskilerak igo da, holako gauzak, betikuak, oetik, gai izatea, ia edo zerreiteko. Holako gauzak, azkenean, gure bizitzarako garrantzitsua dien gauzak, burutzeko. Horretako oso garrantzitsua, eta nik, ez dakit dago, ez da kritika zenik ez dut hainbeste ezagutzen, baina herridanetan, pizzerixak baina herridanetan dauz, horrek gimnasixuak edo makinak eta egoten dienak, berez, jende nausixan dako eta izaten dienak. Horrek, kalean dauden, umen parkean ondoan dagoena beste horitakoa. Horrek, norbaitek erabiltze ditu. Bai, abadinon, dau bat, eta egia da, gainera da, Durangotik Abadinora pasioan, bidean bertan iskinan geratzen zaizu, eta badago jende bat, nik gaina hortik askotan pasatzen ez, egunero pasatzen naiz 2 aldiz gutxienez, eta beti dago norbait, eta beraiek baliatzen dute, pasioan joten direnek, gero hor geratzen dira, 4 ariketa, 5 ariketa egiten dituztean, eta gero paseoakin jarritzen dute. Eta azkenean dira, ez da bestelako indarrik ero sartu behar, da norberaren pisuaren erabiltzen dute pesa moduan ero, ariketak ondo daude, azalpena aldamene izaten du, nola erabili, eta aukeran, nik aukeran da profesional baten eskuetan jartzea, eta esan dagoa, udal polikiroldegietan ere, danetan daukagu bertako langileak, eta horrek ondo gomendatuko dizuete, zuek esaten dizue ze asmo daukazuen, ero ze nahi duzuen, eta hori, egunerokotasuna erresten digutela, adin batetik aurrera muskuloa galtzen joaten gara, eta behar dugu muskuloa, eta muskuloa izatea ez du esan nahi harria jasotzeko eta danik, baizik, eta Patrik esan duena, egunerokotasunerako. Bizitzarako. Azkenean, honen esaten dena. Noizean behin, Susandari hemen eukiten dugu, azpitik nolan egiten ditu, sentadi jantzeko batzuk, ze azkenean nahi ez, zu makurtu eta ibiltzen zoazenean, kuadrizezak, istarrak, horrek
Lantzez, zuen noizean behin hor, ikusiko zuelan burutxu bat igual, agian, batzutan ez dakik markurtzen. Gero hemen zuek ez dauz ikusten, baina kamaratik kanpo, zua erabiltzen ez dugunien bebai, harri bat ekartzen dugu hemen gainin jarteko, da, hori harri xabe hartu, gero itxotzau, mesedez, jarri baino lehen lau sentadilla edo, da. Azkenengoan, 20 altzaldi eman zizkion, minutu batean, ni harritxutak atutzen, da, harri horrek, 20 kiloak ero izango ditu, baina, bueno, artista, gure Alberto. Hemen txegu, honek igoten, eta, behitxu, honeia, buelta emateko, badau. Ikuste duzu, Vale. Ja, zera altzatzen dan, eta, behitxu, zera ditzen duen honek, goraka. Hori hona, pustutzi hona da. Bai, bueno, nik nahi dut gehiago zapala. Eta, ontxasiko gara. Pizza bat izango basan bezala. Vale. Ja danako sinauta dau, berez, hau bakarri da, orea iteko. Vale, eta, bueno, epeltzea eta gazta urtutzeko? Hori da, gazta urtutzeko, igual tapa aldotzau jarri. Vale. Gero beruakin eta... Bai, hemen bi aukera ero tapa jarri, eta hor pixka, bueno, hor gainekoa dana kosinatuko zen, ero soplete bat. Sopletea baldin maukazue, hartzen duzue, sopletearekin ematen diezue, eta bat esan duena, gainekoa dana kosinatuta dago, eta azkenean edo gona, gazta hori urtzea, eta holako kolore poli bate hartzea, ez? Hone egin gotzau, egaluzea, bai? Eta barrengorriak. Osondo. Vale. Eta oregano apurtxo bat. Itxasoa eta mendia, alegia. Hori da. Gero beste bat egingo geia... Eta besteak eramango du? Bestiak, eragixiatua, tipula, eta piper berdia. Tomatia eta gazta. Vale. Nola ez. Beraz, olexe, gu jarraituko bitxen. Tapa baten bian, noia. Tointxe batoz. Bueno, inditxugu bi pizza. Bai. Beste bi bolatxo garatu jaku hor da. Esto zue gixau danakin bier? Gero, lasai. Tia, aurrena brokoliari utzitoki pixka, bestela betik gonzat eta ero brokoliakin ezingo zuen. Eta hau, lehen esatzuet, oran, pizza aldera, oza, kebab aldera edo jami gauela. Baina hau pasatzen da, nire mutiak itxea itxunian fajita mexikarrak. Gehi, betetzen ditu eta ero. Pila bat eta gero ezin dagoela hau bildu. Ba, honekin ba igual, berdina pasagaku beraz, pizza tradizionale aldera ingo. Hola, lau zatitan moztu. Edo bi zatitan alzan bebai, Bueno, irukia, pizza irukia, berria. Eta, holaxe, ontxe bai, jo, ikusti gazta, sako ondo urtzen dan, eta hori, sartainean. Hementxe, gure, pizza, biribilkia, sana. Ontxe pizza borobia, geratu dara. Pizza alegia, sartaian indako pizza. Hori bada berezia. Sartai pizza bat, hori da. Beraz, hauka bete garria bai. Bai. Gaina ikusi, hemen dizalan geratzen den, txigortua. Uno. Jo. Oso ona. Goxua, ez? Bai, erra dago. Bai, ostiral bizitari guztoko jake. Eta barazki jalie badia, bauko bai beste aukera bat. Zei, gurekin be, gure errezeta, bentan, interesgarria da. Brokolia baratxuri saltzan. Eta azkenean, bueno, gure etxean brokolia olako olio erre batekin baratxurirekin eta piperminakin eta beti egiten dugu ero askotan, eta labean beba egiten dut, baina gaurkoa izango da pixkate hasi aldera botata eta egingo duelako saltza berezi bat, eta bueno, ikusiko duzue, errezetak ez daukala inungo misterioik eta horrela egingo du. Ura irakiten jarri, gatza bota, brokolia botako du, 3 minutuz irakiten izango dugu, eta ero asenarioak, ilargi erdita moztu eta beste pare bat minutuz dan egosi. Ostu eta gorde. Bestalde batetik, soja saltza, ostra saltza, azukrea, arroz ospina eta hartu almidoian hasi, ur pixka bat gehitu, eta lapiko batean olio txorrota batekin baratxuriak piperminarekin gorritzen jarri, eta hau gorritu denean, patxarra gehitu, flanbeatu, eta gero lehen indako soja saltza gainetik botako dio. Loitzen hasten denean, ur pixka batekin neurrian jarri, eta ero sesamo olioa gainetik bota ondoren, gure brokoliari gainetik bota eta zerbitzatu. Orduan, esan dagoa, hemen daukat ura irakiten, brokoliai adarrak, loreak atera dizkiot, eta asmoa da, hauek, galdarrestatu izango da gehiago, egosi bai, 3 minutu egosten izango ditut, tardatzen duena, gure asenarioa olako ilargi erditan mozten. Eta gero,
beste, guztira 5 minutero ongo da gure brokolia, ordan, gehatuko da pixat koskaitean, nahi dut, ez du nahi biguna. Bestela nahi izan ezkero, 10 minutuan egozizazue, eta listo. Eta hau, bueno, azenaria, saiatuko gara, bueno, ilargi herritan, mosten, gero aldamenian, apaintzen jongo dalako. Behin egozita daukadala, asmoa da, jarri, zurtoiak gorantza, lorea berantza hemen jarri, azenariak inguruan, da ero platenean, plak, buelta eman, eta brokoli bat izango basan moduan. Bai, atarako da? Bai, noski. Ontxo ikusiko dugu. Beio, legunian entzunen enekin, beio, nera nahiaketanik dana dakigu. Dana. Dana? Dana. Tolosarrak zaie? Ez, eupakoa gara. Dana dakigu, galditu ezer, eta nik, erantzuna, nera nahiaketanik dena dakigu, benetan. Bai, zein da Rosaliaren azkena bestia? Hori nera nahiak daki. Truko hona behituenak izan. Ez da txarto? Baina dana dakigu, Bai. Ontxe, baina, noiz baitxe elkartu zaie pixo batera da berdina esan? Gabonetan, eta eskara egoten orduan, euneko eun. Eta komunian bat, bestia. Bai, eta sentimendua puri-purian daude, gabona dira, batera gaude, eta orduan, bueno, eskara hain zehatzak. Baina normalean, ia dana, edo dena balakigu, bion artean. Bitu, nik nebakin berdina ingot. Gustoten gat. Brokolia, zigor, lan kuriozidadez, ez dakit, garestia tala jatzu, normal? Ez da egitzen batzaren, olako aleak ziren, gutxi gara kilo erdikoak, euro eta pikuan bi baino bitik bera. Ez da egite... Bueno, bai, normala, ez? Normal, ez? Prezisua biedana. Ez zait iruditu garestitu danik, zeba? Ez que oindala gutxi hori, Valentzian egon zan danan ondorioz, bai. Kaltetu indie landak, eta justo zona horreitan, asko hasten zen, bai azaloriak eta bai brokoliak. Orduan, eskazia egonda, ze egia da, hortik, hornitzen zabiela, asko Espainia aldera eta erresuma batura bebai, eta, Europako hainbat herrialdetara. Ze Valentzia beti egisa da, ezagutzen dugula, zitrikoengatik, ez, larainengatik, mandarinak, baina, egia da, azidiela, aguakateekin bebai, eta azalorea eta brokolia, pila bat. Bagu, iaz, aste santuan antik ibili ginen, iaz, hori indala bi, eta laren jontok, eta astakeri bat, iaz izan zen, baina nuen ikusi... Igual aste santurako berandu, ez? Ez, baina ez dakit, baina ikusiko nituen zelaia, gero, anegia da, ikusten nian zelaia die, laranja eta laranja. Hombre, eia hori izango dela nabarmenena, edo geixei kontsumitzen dana, ze, horregatik ezagutze ditu, ez? Bai. Baina, bestia antza... egon da, horregatik eskaziak. Eta, azkenean, temperaturak eta horako krisialdi meteorologikoek eta eragin itzen dago azkenean gure ustetan eta gure elikagaietan. Ontxe bai esaten da, geroz eta beru hau dauenez, sasoiak luzatzen die, zikloak aldatzen die, eta azkenean, hori, ez dakit, igual, zain zurixak Nafarroko daukiko itxugu, otxaietik apiriera, edo... Ero ez ditu gehiago izango, ero auskalonik gehiago nahiz, gero eta gauza gutxio izango ditu teorikoa. Bakizu, niko eskorran ez zela, Patri, holako kontu guzti. Latza. Soja saltza, 3 koiarakada. Hau da arroz ospina. Koiarakada bat. Holako koiarakada erdi, hau da ostra saltza. Usai berezi okana. Bai. Holako apur bat. Azukrea koiarakada txiki bat. Baita? Geldio. Kontu, segun nahi. Eta, hartu almidoia. Hemen, hauek hotza daudenez, hotzean ondo disolbatuko da. Eta ala ere hemen ur pixka daukat, eta ingo duna dena nazi. Hauek ja hemen egosten dauzkagu, eta hau izango da oinarria gure gero ingo dugun saltza honetarako. Hau, horrela utzikot, hemen ur pixkan daukat, baina ez dut behar, eta gero bai ingo dudana da, behar badut, saltza hau loditu gadan espila bat, ur beroa daukator, eta ur beroa behituko diogu. Eta zigor hau, galdera bat. Bota. Pertsonala. Bota. Hau, ostra saltza erabili dozu, afrodiziakoa dalako? Ez dut uste, ez usai eta zapore berezia emango diolako gure gaurko errezetari. Ez bakitzu, gaur San Valentin eguna daukagula. Bai. Otsaiak 14an, iten dira olako fai romantikoak eta pentsa dut, igual, maialanentzako aukeria esan gero taperrean eraman da daiteko. Behin baino horietan esan dizut, maialenin nundik
Olako, txerrikeiak eta olako gauzak eramongo nizkion guztua, bera posik. Horrekin bai. Olakotan ez dakit zuek etxetik ospatzen dozuen, pentsatzen gatzu, zehose, kontsumismoak asmatuta dala, edo beste batzuk bai izango daue, badakit zehose, dala, kontsumoai behituta, Eguneko 85. Baina aitzakia, batzuk aukitzen da aitzakia, etxien behintzat, afari politi bat itxeko, lan kandelak, ez dakiz. Eta brokolia zaizu niko erromantiko iruditzen? Bai, brokolia, zuaitza, bizitzaren hasiera. Zu pentsa gaur, arrez etxera iristen da, eta ainara honekin ez zaio. Zer zoriontasuna? A ber, konbutxa egiten hasi da. Orduen ja horrekin ja... Galtzen gabiz, aldez. Bai, galtzen ari gara, aldez ja, baina egia da, tipikoa diela egun honetarako, ostrak, antza, fruitu gorriak bebai, beti ikuste itxugunean, supermerkatutan eta dendetan olako pakak edo kutsak eta, beti marrubiak bebai izaten dira tipikoak, esne gaina arrotua, txokolatia bebai, txokolatiakin da pila gauza, bihotz formako edo pizza bihotz forman, honek brokoli forma guiko da, baina ez tipikoak izaten die olako gauzak. Niri geixau gustatzen jat, afari bat ona. Etxian edo jatetxian? Etxian edo jatetxian. Nik nahi xaut etxian, Gehiago gustatzen jat, igual egia da, zehose berez esadanean, norbaitxe kosinatzea, baina bestela niri gustatzen jat kosinatzea, eta ez dakit, aitzakia ona pentsatzen jat, hori, zehose berez esako kosinatzeko. Eta azkenian, zaten da, euskaldunok, mai inguru baten gustore egoten gara, eta bikotearekin, lagunekin, familiarekin baldin bada, are eta hobeto. San Valentina una pikotiakin da. Baina nireko arekoak ere asko maite ditut, esan aldizu. Horre badauz, kuadriako eguna, herriko jaixak, badauz aman eguna, badauz batzuk baina. Bueno, patre, baratxuria dantzan, piperminarekin, patxarra, erolako nahi duzuen, likorra bota, hemen pixka dau lurrunduko dugu eta botako diogu lehen eindako beste nasketa hau. Osondo. Abona. Eta hartu almidoia daukanez, gero horrek gorputza buko dago, ez? Hori da, loditzen hasiko da. Eta, ingo duna da, gero, ur beroa hor prest dauka, ur pixkatekin, ja, gure neurrian jarri. Hartu. Osondo. Hau azkenian izan berda, saltza bat, loditxoa bai, baina ez du holan pexamen lodi bat nahi. Bai nahi dute brokolian gainetik pixka bat egotea, holan geratzea itxaltzita. Bai, salsa asiarrak izaten dien mozuan, distiratxuak, loditxuak. Eta baratxuriak, usizue, pare bat baratxuria eta eder bota izkiot. Eta oin bukaeran, jasua erdi itzalduta dauganean, sesamo olioa. Beste koiarakada bat, eta oin, lehen esaten izuna. Bueno, asmoa da, hartu, eta, hau iragazik dut, lehenko. Beraz, esan geike baduza, dekonstrukzioak, konstrukzioak kasu honetan. Hori da. Esan da, brokoli bat eraikitzea, zerotik hasia. Asmoa hori da. Ordan hartuko genuke, horrelako katilu bat, eta hemen jungo ginen, lehen honek zeukan itxura ematen. Horrela, a ber, kabitzen dan. Batek esango dago, eta horregatik ez moztu, brokoli osoa egosi. Hori da, osorik egin. Negira, brokoli oso bat egosteko, ura geixau. Bai. Eta denbora apurtxo bat geixau. Eta hon. Txan. Epela dago, eukindu etor pixat, eta oin, ez da gotza, Gutxi gora era. Holan, gero, asenario atal batzuk hemen iskinan, ze beti, gu baratzean beti brokolian ondoan asane hori dauzkagu. Bai? Ez, politia geratzen da, esatemo oso. Nire aurten brokolia jarriot. Bai? Baina bakarrik romaneskoa zijat. Brokolia jarri eta romanesko ere jarri duzu. Hombre, logikoki. Bale. Pentsatu, brokolia jarri eta gero romanesko atera zezula. Brokoliak, ez dakit hilin jate edo ez jatasi. Baina romaneskoa dauzkat, polipolitxak. Beito? Bai. Eta, zaporean esan bat eta beste nahi duzan. A ber, gehiago, romaneskoa bada gehiago azalorean familikoa brokolia. Hau da, iruzurra neguko hortua.
Zeba? Ze, sabiz, 4-5 hilabete romanesku bat jaiotzeko, eta landara batetik bakarrik bat jaixatzen da. Eta zen nahi duzu, Zaki, dozenak ateratzeko tomate jute... landara ba, nik, karo, udan aukiot. Tomateak, piparrak, albaka... Ja. Holako gaukitxu da, pila bat. Eta astero banaukara, behitxu bat piparrak. Eta hurrengo gurean piparrak. Eta hurrengo gurean piparrak berriz. Eta honekin ez. Claro, brokolia, romaneskoa eta listo. Ba, hori junan zara, hasi dendara eta dirua bueltatzeko eskatu. Bai, benetan, junbarko zientike. Banakixen nola izan bozala, Bueno, lagunok, ikusi zue, momentutxo baten, brokolia elegante utzi aldan, eta hau da, brokolia baratxuri saltzan. Bueno, sardeska pare bat atzen. Ataratzen baituzu. Bitu nik zein bioten. Txof. Bai, oso hori da jun gero, kaixo Deniz, baratxuria jando. Hainbeste injozu, horregatik, ez? Pero jendiak. Guzti aldizateko. Osoa, nik salto Oso betxean goxua, nuen egunean. Oso goxua. Eta erra geratzen da. Bai, edozen ekin gainera. Edozen barezkikin, oiasko aputxo batekin, aragia aputxo batekin, perretxikuekin, bikain. Bai, bueno, hau esan da, lagunok, astelenean ez dakit etorriko naiz. Santorkoatora noa orain. Egazkin edi salto egitera. Orduan, algoa da, paraxutarekin salto egin eta etortzea. Bueno, bestela lasai, hemen egongo nezaren. Hori da, ez da problema, txorine gaurrera jarretuko du. Zuek, astelenean etorri ba ez bada, Bixok egongo garen. ondo pasa. Agur.